emateko, eusko udariak era, euskari askatzeko, gerturi daukagu odola beraldez emateko. Iritsi bat entzunta, mendiko torrean, oazen udari da nokik urriñan atzean. Iritsi bat entzunta, mendiko torrean, oazen udari da nokik urriñan atzean. Amnistia osoa! Euskal presoa! Etxera! Etxera! Beste zer baino lehen, beti bezalaxe, gogoan hartu nahi ditut, eta besarkada beroa bidali nahi diet, une honetan bertan, Frantziar naiz Espainiar espetxetara bidean diren senideei. Haientzat, gure lehen txaloak, gure besarkadarik beroena. Aste paketea prestatzen duten horiei. Eta egun berezi hauetan ere, esan bezala haien senideei beren berotasuna eta maitasuna ematera joan diren horiei. Neronek, zuetako askok bezalaxe, badakit zer den horma horien bestaldean egotea. Eta ziurta diezazueket, jaso dezakegun, gabon oparirik onena, zuen guztien berotasuna dela. Hauxe bezalako mobilizazioek hormatzar horien bestaldera helaraztea lortzen duten maitasuna eta berotasuna dela. Horregatik animatu nahi zaituztet eta dei egiten dizuet horretan segitzea, jarraitzea, lortuko dugulako azkenerako, ez egin dudarik. Euskal preso, errefuxiatu eta deportatu guztiei, egun berezi hauek beste urte batez etxenkoen gandik eta haien herriaren gandik urrun eman beharko dituztelako. Gaurkoan bildu gara euskal preso politikoen kaleratzea exigitzeko. Behin baino gehiagotan esan dugu, eta gaur ere errepikatu egingo dugu. Ez dago gatazkaren konponbiderik euskal preso politikoen kaleratzerik gabe. Gatazkaren konponbideak eskatzen du desarme ordenatu bat, bai. Gatazkaren konponbideak eskatzen du biktima guztien aitortza. Baina gatazkaren konponbideak eskatzen du ere herri honen desmilitarizazioa. Gerra egitera etorri ziren horiek herri honetatik alde egitea. Eta batez ere, gatazkaren konponbideak eskatzen du euskal preso, errefuxiatu eta deportatuak etxeratzea.
horiek guztiak gurera ekartzea. Ez baitago normalizazio politikorik horiek gabe. Ez dago normalizazio politikoaz hitz egiterik espetxeetan ehunka preso politiko dagoen artean. Eta iritsi delako garaia, aspaldi iritsi zen garaia, herri honek presorik, deportaturik eta errefuxiaturik gabeko etorkizun bat ezagutu dezan. Euskal preso politikoen kolektiboaren azken urratsa. Urrats horrek zalantzarik gabe lagundu egingo duelako bake prozesuaren desblokeoan. Eta horretaz aparte lagundu egingo duelako askapen prozesuaren aurrerapenean. Hain zuzen, bi horiek dira euskal preso politikoen kolektiboak berak azken urrats honi finkatu dizkion helburuak. Batetik, kartzelak husten laguntzea, eta bestetik, Euskal Herriaren askapen prozesuari bultzada berri bat ematea. Horretarako baina, herriaren bultzada behar da, gizartearen bultzada behar da. Horregatik, beste behin ere, kaleak bete beharra dago espetxeak husteko. Jarrera horrek, Euskal preso politikoen kolektiboaren jarrera horrek, agertu duen heldutasunak, agertu duen eskuzabaltasunak, kontrastatzen du gobernu espainol eta frantsesaren jarrerarekin. Luhusoko operazioak eta euskal preso politikoen kolektiboaren urrats berri honi dagoeneko ematen ari zaizkion erantzunak argiki erakusten dutelako asmoa dutela herri honen bake prozesua eta konponbide prozesua oztopatzen. Digo que la actitud de los gobiernos español y francés, con la de aquellos que continúan intentando reventar las opciones de paz en este país, y con aquellos que ya comienzan a buscar nuevas excusas con las que tratar de neutralizar este nuevo paso del colectivo de presos políticos vascos. Hoy mismo escuchábamos al nuevo ministro del Interior, al inefable señor Zoido, decir que el Estado de Derecho no va a ceder al chantaje y a la extorsión terroristas. Y nosotros le decimos, señor Zoido, terrorismo es seguir manteniendo esa retórica belicista 5 años después del cese definitivo de la violencia por parte de ETA. Terrorismo es seguir manteniendo una política de dispersión criminal que a estas alturas ya se ha cobrado la vida de más de 16 familiares. Terrorismo es seguir intentando reventar toda opción de solución y de paz en este país. O sea, terrorismo es amenazar con cárcel a los representantes legítimos de la sociedad catalana. Eso es terrorismo. Por cierto, que también nos queremos dirigir al Partido Nacionalista Vasco para decirle que hay que tener poca vergüenza para tratar de pactar con esta gente. En cualquier caso, pincha en hueso el señor Zoido, porque esta nueva iniciativa del colectivo de presos políticos vascos no va dirigida a los gobiernos español y francés, no va dirigida a los enemigos de la paz, va dirigida a la sociedad vasca, a sus agentes políticos, sociales y sindicales, porque es con su apoyo, es con su empuje, es con su movilización como vamos a conseguir quebrar la estrategia de guerra de ambos estados. Y que no les quepa la menor duda, lo vamos a conseguir. Onartu beharra dago, askotan esan baitugu, ezker abertzalea baju dagoenean, herri hau baju dagoela, eta herri honek pulsoa galtzen duela. Baina azken asteetako gertakariei erreparatzen badiegu, ikusiko dugu herri hau hasi dela berriro ere bere pulsoa berreskuratzen. Hor dago, Luhuson bakearen artisauek erindako ekimena, eta ekimen horrekin bake prozesu oso baten, konponbide integral baten aldarrikapenari emandako bultzada. Hor dago kalera ekimena. Hor dago gazteek aste honetan Madrilen eta Parisen egin duten ekimen garrantzitsua.
Hor dago Siriar errefuxiatuen defensan egindako ekimena. Eta esan dezakegu, herri hau hasi dela berriro ere lozorrotik esnatzen. Eta gogoan izan dezagun gauza bat, herri hau esnatzen denean, sobera frogatu du hori, edo zer du posible, edo zer. Esperantza eta animo mezu bat igorri nahi dizuegu zuei guztiei eta euskal gizarteari. Luhusoko 5 artisauen kaleratzeak erakutsi duen bezala, herri mobilizazioarekin, herri presioarekin, herri bultzadarekin, posible da gobernu bien gerra estrategia apurtzea, posible da estrategia hori pitzatzea. Horregatik, estatuak indartsuak dira bai, baina ez dira garaitezinak, hala erakutsi du horrek. Horregatik, ez daukagu zalantzarik, herri aktibazioarekin, herri mobilizazioarekin, herri bultzadarekin, borrokarekin, Euskal Herriak lortuko duela bakea, Euskal Herriak lortuko duela presorik, errefuxiaturik eta deportaturik gabeko etorkizun bat. Euskal Herriak lortuko duela askatasuna. Segi lanean, segi borrokan eta irabaztera. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora gutarrak! Gora! Kalera, amnistia osoa! Kalera, amnistia osoa! Kalera, borrokalari kalera. Hauxe dugu azken asteotan Euskal Herrian zehar barraiatzen ari geran aldarrikapen ozena. Ez da berria, legia zarra da gure artean, eta ekarri nahi izan dugu orain inoiz baino gehiago herri honek premia duelako bere preso, errefuxiatu eta deportatuak etxeratzeko. Beraz, bakarri gogoraraztea hitzordu importante bat daukagula datorren astean, urtarrilaren 6an kalera ekimenak deituta Donostin burutuko dan giza kate jendetsu batekin eta argitsuarekin ere, ekimen honen ikurra kandela izan denez, Donostiko badia ere argitaratu nahi dugu modu horretan, eta pixka bat ekitaldiari amaiera emateko, noski momentuak eskatzen duen bezala, kalera kantarekin emango diogu amaiera. Dakigun bezala kantatzen duen herriak inoiz ez baita hiltzen.